Kontaizkiguzu Itziarrekin partekatzen dituzun gustuak, ideiak eta ariak? Bueno, beira, Itziarrekin gauza askotxo partekatzen ditut. Gure hasierako elkar ezagutu genueneko garaietan bat egiten genuen jardunaldietan edo hitzaldi bat ematera deitzen zigutenean, eta gainera gai ezberdinekin. Eta hori izan zen politena behar bada, zen eta ezagutzen joan garelako zertzuek batzen gaituzten, ez? Eta horien artean daude, batez ere sorkuntzaren inguruko gustuak sortzeko eta sormena bizitzeko gustuak, moduak, lidergo ereduen inguruan landu izan dugu, edo kultur kudeaketaren inguruan, edo, hau da, nahiko, eta literatura bera, noski, eta barrez, baina, nik uste dut garrantzitsuena izan dela, elkar ezagutu genunetik, irakurlea garrela, hau da, nik bere lanak irakurtzen ditut, eta berak nireak irakurtzen ditu, eta hori da, ez dakit, lagun zaharrak izatea baino askoz zerbait gehiago, edo eta sarri askotan ikusten du ez dugun arren, dakiguna bera nun dagoen eta ni non nagoen. Biok badakigu bestea nun dagoen, eta hori da babes izugarria, hori da lagun on bat eukitzea bezalakoa. Bai, ari asko, eta bere pentsatu gabe sortzen direnak. Orduan horrek gero nola dituzten du oso garrantzitsu bat, anak esan duen bezala, ezta, eta nolabait gainera lana profesionala eta zure ezagutzak eta zure gustoak eta zaletasunak bat egiten dute kasu honetan, eta hori nik uste ona dela. Bereizten badakigu, baina aldi berean bat egiten dute guregan. Dantza zaletasunak alde batetik, kudeak eta lanak bestetik, idazteko eta irakurtzeko daukagun grina eta gogoa. Orduan, horrek denak batu edo sortu du gure artean aizpatasun harreman hori, sororitate esate zaion hori, eta, aberatsa eta interesgarria, elkarrelikatzeko modu badalako. Zer inpresio eman dizu Anak idatzi duen liburu honek? Erosi nun berehala eta Anak gero jakin du. Bai, ikusi nun gaia eta esan nun, hau interesatze zait. Ni ari naiz orain nire gogoetak ere partekatzen ditut berrian, eta bestela ere idazlanetan nabil, eta batez ere gogoan daukalako urte batzuetako esperientzia ere plasmatzeko, eta olako lanak erakartzen haute olako lanek, eta kasu honetan gainera Anak idatzita zegoen, eta esan nun, hau erosi egin behar dut, eta ia ze kontatzen duen. Ideia gustatu zait, nolabait lekukotza hori ez, pertsona konkretuen, ez daude aukeratuak, ondo aukeratuta daude, baina pertsona konkretuen testigantza eta bizipen horiek oso interesgarriak iruditzen zaizkit ondorio ezagutzeko. Eta alde horretatik guk kezkatzen gaituen euskal kultura eta euskera, eta guk zer garen, gure balia zeintzu diren, edo noruntzu zen, plasmatzen duelako nolabait testigantza horien bidez. Eta gainera, ikuspegi dinamikoarekin, hori aipatzen nionez, garrantzitsua iruditzen zait, ez olakoa gea eta ez, azkenean eboluzio bat izaten ari gara, eta hori ere ikusten da elkarrizketetan eta liburuan. Zer gehitu diote besteen begiradek eta ikuspegiek eraiki duzun liburu honetako gogoetari? Nik eraiki baino gehiago esango nuke bat egin dutela, ez da, liburu hau toki askotan aurkeztea egokitu zait, eta toki ezberdinetan baita ere, eta nahi izan dudana da, nik liburuaz hitz egin beharrean, sarrera bat eman, eta gero eztabaida bat sortu da dinez. Eta eztabaida horiek oso aberatsak izan dira, baina ez behar bada aberatsak ideia gehiago eta egon direlako baizik, eta azte prozesu bat ikusten duzulako eztabaida gune bakoitzean, ez? Eta nik uste dut liburuak edo eta partaidetzek hori ekarri dutela. Ikustea gustoko edo gustura irakurri dutela, eurak ere eztabaida horretan parte hartzeko aukera izan dutela, bazeukatela zerbait esateko, horrekin batera doana, ez guztiz desbideratua, bizik eta horrekin batera doana,
Eta konformatzen joan dana izan da, hain zuzen ere, beharra. Hausnarketa honen beharra bazegoela, eta hausnarketa honetan parte hartzeko gogoa zabaldu dela. Ni horrekin geldituko nintzateke. Euskara bera da zuen lantresna, eta liburu honetako sortzaile batek diona esan nahi dizuet, dio pitin bat ensimismatuta eta hitz hori erabiltzen du euskararekin. Berdin pentsatzen duzue, zein da zuen gogoeta? Nik uste dut, kultura eta hizkuntza minorizatu batekoa gara, edo horren baitakoa gara, eta horrek ezaugarri batzuk ematen dizkigu, balio batzukin batera, eta kasu horretan nik garbi daukat behintzat euskara dela nolabait balio gorena edo behinena. Aldi berean horrek eramate zaitu edo ensimismatzera edo badago arriskori edo itsutzera neurri batean, eta gure ezaugarri horiengatik. Baina nik uste dut aldi berean, niretzako euskara lantresna da eta izan da nire ibilbide profesional osoan, eta horrekin ere nolabait paradoja edo kontraesan horrekin ere nik uste dut den hori tokatze egula aritzea, ezta. Baina, nik aldi berean uste gure txikitasun eta gure ezaugarri horiek aldi berean ematen digutela aukera handia beste modu batea eraikitzeko. Azkenean eraikitzen nahi geha. Euskararentzako esparruak irikitzen ditugu, ni horretan aritu naiztan nabil, eta beste alde batetik euskarak gu eraikitzen gaitu, eta alde horretatik uste dut izugarrizko sortea daukagula, baina beti itsutzeko arrisku horrekin. Eta argi ikusten dut berean erabileran dagola gakoa. Hizkuntzak eramango dugu, gure kultura eramango dugu hizkuntzaren bidez, eta gu eramango gaitu hizkuntzak erabileraren bidez, eta esparru berrietara iristen bagara. Nik hor esango nukena da, ulergarria dela, ez da, ensimismamiento hori nolabait izateko, gatozen tokitik gatozelako, eta eraiki behar izan diren gauzak eraikitzeko zeudelako, ez? Hala ere, zorroztasunaren inguruko bidea hartu dugu, ez da, eta literaturan bertan ere, hizkuntza zuzenaren aldeko autua areago eginda, hainbatetan, ariketa literarioaren gainean egin beharrekoa baino, ez da. Eta herritarrei begira ere, erabilgarritasunari begiratu beharrean edo hori sustatu beharrean, askotan zorroztasun edo eta hizkuntzaren erabilera garbiari egin zaio, ez? Egin duguna, orain ikasi dugu baita ere, behar bada beste era batzuk ere egon zitezkela, baina oraindik nik uste dut badaukagula aurrera bidean, ensimismamiento hori alde batera utzi eta beste puntu horiei garrantzia gehiago emateko, ez? Eta uste tiratik berak aipatzen dula, ez, libertateari edo askatasunari espazio bat emateko aukera, baino nik uste dut hori erabiliz eta lortuko dugula, eta bidea hori dela, eta uste oso argi agertu dula askok sentitzen eta bizi duguna. Eta nik uste modu batera edo bestera badutela sortzaileek eta badugula euskaltzaleok nolabait hori buruan. Baina, bidea egin behar da horretarako, eta nire ustez norabidea da horra aipatzen dana, iratik aipatzen duna.